Agian, lehenengo gauzetariko bada nola dagoen idatzita, ze forma duen, ezakit nola esaten, forma narratiboa edo ze... Hori nola dagoen eginda, delako eleberri esperimental bat, eta esperimentala da neinean nola dagoen idatzita, momentu askotan hitz egiten du, deskribatzen ditu fotografiak, itxina eta tarotaren hori imaginario guzti hori bai asaltzen da, nola asaltzen den, gero gustatzen zait asko izugarri eta nik uste dut oso lotuta dago nire lan egiteko moduakin asko azaltzen dira idazteko modua da listak. Niri horrek asko erakartzen da eta ikusten dut oso lupeablea dela, listen asunto hori. Alde batetik hori lantzen dituela, elementu desberdin asko, hartzen dituela, argazkiena, itxinarena, listak eta gero bebai daude zati nobelatuak, bebai dago biografia asko, niri asko erakartzen dagoela biografia. Ez dakit den izango duen autobiografikotik bai edo ez, baina kontatzean horbaiten, kontatzen ditu pertsonaien, nire gurasoa jaio ziren ez dakit nun, etorri ziren ona, niri horrek ere, retrato familiar horrek asko erakartzen naute, ez dakit zaitzu, ni pertsona moduan, gustatzen zait hori irakurtzea hori retrato familiarak, nundi datozen forma, eta gero ikusti dudala, azken finean, badago arte kritikatik, badago argazkitik, badago danetik, baina batez ere dela eleberri feminista bat, eta saltzen dituen aspektu asko, nahiz eta 60. hamarkadan idatzi egon, aspektu edo arazo edo kontatzen dituen gauza asko, orain ere oso gaur egunekoak direla. Eta emakume bezala, eta ez zait gustatzen esatea, baina azken finean uste dut naizela emakume feminista moduan, karo, esaten duzu, ez dakit oso ondo ekarrita daude, ez dakit nola esan, emakume izatearen, gizartean emakumea ere izatearen, nondik norakoak oso ondo ekarrita dauz liburura eta oso gaur egunekoak dira. Orduan, ezkenean, amorrutxo hori, ezin egon hori emakume moduan sortarazten dutzu, ez da, azkenean, ez dakit, borrokatzeko modu bada lan bat egitea eleberri honen gainean. Borroka feminista, ezakit hitzak egokiak diren, baina borroka edo irakurpen edo ekintza feminista bat egitea liburuaren gainean. Borroka ez da bodoka, ez dakit. Reflexio feminista bat egitea. Beran hitzak oinarri hartuta. Eta gero, ez dakit. Oso maja dela. Ez irakurtzen duzu eta ez dakit. Ni hunkitzen nau eta ez dakit oso gertuko. Oso gertuko bez, badator artetik, arte kritikatik eta zati batzuk, nik esan behar dut, oso saiak direla irakurtzeko, saiak edo, behar dutela bere denbora eta behar dutela igual birritan irakurtza eta hori, baina ez dakit, ni gertu sentitu nahiz, niri, ematez da gogoa emakume hori ezagutzeko, adibidez.